gure bizitza oso estresante izan daiteke batzuetan. Badakizue, ikasketak, lana, egunerokotasuneko oztopoak, gutako askok meditazio edo relajasiorako safe zone edo abestutako gune bat nahiko genuke. Baina horrelakoak lortzea ere nahiko komplikatu izan daiteke batzuetan. Horregatik, behar bada gamerrok seguruenik bideojoketan aurkitzen ditugu deskantzu momentu horiek. Baina, baldugu gure kolekzio kutunean nahi dugun bezalako erlajazio une bat ematen digun jokorik. Hori da gaur, IP zoragarri honek eta nik egiten dizugun proposamena. Erlajazirako mundu, irla, herri edo etxetxo. Zure egunerokotasun estresante horretatik ihes egiteko konfiantzazko tokitxo bat. Animal Crossing bezalako bideojoko berezi bat. Animal Crossing saga japoniezko Dobotsu no Mori jatorrizko izenetik dator, eta bere esana literala animalien basoa da. Honek zeintzu guztia du, Animal Crossing sagan animalia antropomorfikoekin partekatuko dugulako gure herri edo irla. Bideojoko honen ezaugarri nagusia eskaintzen digun bizitza simulazio lasaigarria da. Saga hau 2001 urteko apirilaren 14an hasi zen bere lehenengo jokoarekin. Hala ere, gaurko egunean saga honetako azken tituluaz hitz egingo dugu, pertsona askori 2020 urtetik orain arte babesgune zoragarri bat eskaini dien jolasa. Animal Crossing New Horizons. Nire esperientzia pertsonalaz hitz egiten badizuet, nire lehen kontaktua Animal Crossing New Leaf bideojokoarekin izan zen, 3DSaren garaikoa. Naiz eta bideojokaren euneko eunez jolastu ordu pilo bat sartu nizkion jokoari, beti gauza berriak aurkitzen dituelako, esperientzia eta gertakizun berriak biziz. Joko horrekin Animal Crossingek eskaintzen duen proposamen bikaina ezagutu nuen, lasaitasunerako eta meditaziorako gaming proposamena. Hori dela eta Nintendo Switcherako Animal Crossing New Horizons publikatu zenean eta erosteko aukera izan nuenean beste meditazio esperientzia bat izateko unea zela erabaki nuen. Beraz, kaixo, herritar maiteok, baiko ganaiz eta hau da nire Animal Crossing New Horizons bideojokoaren analisi pertsonala. Histori daukionez, Animal Crossing ez nuke bideojoko narratibo gisa kalifikatuko, narratiba edo istorioa bere jostagarretasunan murgiltzeko aitzaki bat besterik ez direlako. Joko honen kasuan abandonatutako irla batetara eramango gaituzte eta guk bizitza ekarri beharko dugu irla horretara. Horretarako garbiketa lanak, eraikitze lanak eta beste hainbat lan egin beharko ditugu. Beraz, aitzaki printzipala irla baten mantentze lana izango da. Esan bezala bertara herritarrak erakartzeko. Hori dela eta jolasten goazen heinean jokoak eskaintzen dituen mekanika desberdinak desblokeatzen joango gara. Jostagarritasunari daukionez, bideojoko honek hainbat gauza aldatzen eta hobetzen ditu. Jokoa, esan bezala, abandonatu dagoen irla batetan hasiko dugu, sagan klasikoa den denda kanpainarekin. Izan ere, bideojoko honen mundu irekia mugatuta izango dugu gure lehenengo gunetan, jolaseko eta bizitza erreleko lehenengo gunetan. Ure zinguratutako zona batetan hasiko dugulako gure meditazio abentura. Ezaugarri honetan aurkituko dugu lehenengo berrikuntza edo mekanika berria, Pertiga. Gure irlekutunean aurkituko ditugun errekako oztopoak izango dira hasieran, baina Pertiga lortzen dugun momentuan alde batetik bestera salto ginelko dugu inolako arazorik gabe. Beraz, gutxinaka jokoak eskaintzen digun mundua desblokeatzen joango gara. Nire ustez ondo eginda dagoen gauza da, esperientzia dosifikatzen laguntzen duelako. Prisak alde batera utziz eta momentuan dugun eremua gozatzeko aukera emanez. Beraz, joko honek proposamen geldoago bat ematen digu momentu guztiak behar bezala gozatzeko. Gure abenturan egiten ditugun desblokeo txikiak lorpen bat izango balera bezala biziz. Lorpen hauen artean jokoan eraiki beharko ditugun etxeak, dendak eta museo klasikoa izango ditugu. Esperientzia honek aurreko jokoetan bizitzen genuen errutina bera edo antzekoa aurkezten digu, egunero elementu batzuk batu ahalko ditugulako. Adibidez, herriko harrietan dauden materialak. Egia da batzuentzat jokoa tanda laburretan jolasteko esperientzia izan daitekela, baina nahi duenarentzat tarte luze baten jolasteko izan daiteke. Beti aurkituko dugulako zer egin. Hori dagokionez jokoak proposamen berri bat egiten digu, moneta berria, Nook Miles izenekoa. Moneta hau lortzeko jolasak bete behar batzuk aurkezten dizkigu, egunero berriztuko diren bete beharrak. Era honetan zerbait egiteko izango dugu egunero. Gero, moneta hau gauza desberdinetarako erabiliarko dugu. Esan beharra dago, betiko baia izeneko moneta klasikoa mantentzen dela. Beraz, bi moneta desberdin izango ditugu aldi berean.
Ez da gizunentzako, bai hauek jolasen edo saga osoan egiteko dauden jarduera desberdinen bitartez lortu alditugu. Jolaseko arrantzarekin, intsekto karrapatzeko mekanikarekin, fruta bilketarekin edo beste elementu batzuk bilduz lortu alditugu. Gero, bai hauek denda desberdinetan behar ditugun gauzak erosteko, guretzeko hipoteka ordaintzeko edo jolasen aurrera egiten dugun heinean desblokeatuko ditugun obrak ordaintzeko erabili alditugu. Mekanika berriez hitz egiten badugu, elementu berrien artean jolasak gure esku uzten duen mugikorra dugu, nukofono izenekoa. Mugikor honen bitartez, kamerara, Nook Miles horietara, terraforming edo herriko obretara eta beste hainbat funtzionalitatetara izango dugu sarbidea. Beste mekanika bat crafting sistema berria da, sagan aurretik ikusi ez duguna. Sistema honen bitartez jolasean erabili beharko ditugun lan-tresna desberdinak egin ahalko ditugu, dirua ez dugu gastatu nahi noski. Honek jolasari erritmo geldoago bat ematen dio, nosbehinka lan-tresna berriak egitera joan beharko garelako, tresna guztiak erabilerarekin apurtu egiten direlako. Esan daiteke mekanika berri askok erritmoren aldaketa bat ekarri nahi dutela, jolasa patxadas eta astiro jolastu dezagun. Craftingaren bidez beste elementu batzuk ere sortu ahalko ditugu, gure etxerako altzariak adibidez. Altzariei dagokionez, jolas honek ez digu mugarik jartzen, orain etxea aldatzeaz gain irlaren edozein puntutan jarri ahalko dugulako guk nahi dugun altzaria. Aldaketei dagokionez lehen aipatutako terraforming funtzionalitatea dugu, eta honen bitartez lurrazal guztia aldatu ahalko dugu nahi dugun bezala. Gainera, lurrazal hau 3 garaiera desberdinetan banatuta egongo da eta hauek ere aldatu ahalko ditugu. Esan behar dago lurrazal hauek ere hasiera mugatuta egongo direla, eskailera desblokeatu arte ezingo garelako haietara heldu. Beste alde batetik saga honetan bereizgarria den denbora sistema izango dugu. Bizitza errealeko segundo batek jolaseko segundo baten balio bera izango duelako. Hau da, errealitatean gaua denean jolasen ere gaua izango da. Hau, kontuan hartu behar dugun gauza bat izango da, jolaseko denda desberdinek ordutegi batzuk izango dituztelako. Horretaz gain jolasak urtaro desberdinak ditu, eta urtaro horiek errealitateko urtaroekin bat ekingo dute. Gainera, urtaro bakoitzean ekitali desberdinak izango ditugu, esperientzia gehiago luzatuz. Bukatzeko, esperientzia partekatzeko gogoa duzunontzako jokoak multiplayer bat ere badu. Jostagarritasunean aipatutako ezaugarri guztiak kontuan hartzen baditugu oso esperientzia polita geratzen zaigu. Gainera, benetan polita dena jokoak dituen grafikoak dira, sagak orain arte izan dituen grafikorik politenak direlako. Oso itxura lasaigarria du eta jokoak duen soinu bandak oso ondo murgiltzen gaitu esperientzian. Esan bezala, lasaitasunerako une bat bilatzen ari bazarete, Animal Crossing New Horizons bilatzen daitzareten esperientzia izan daiteke. Betiko lez, bideoa gustatu bazaizue, eman like eta komentatu beheko komentario kaxan. Ez baduzue nire edukia galdu nahi, arpidetu eta eman kanpaitxori. Hau esan da, baiko ganaiz, eta hau esan da nire Animal Crossing New Horizons bideojokoaren analisi pertsonala. Beste baterarte, agur!